Zer, noainera etortzeko prest? Jantzi zapatilak, hartu zure bandera. Nafar bandera, zure herrikoa, Errioxakoa, Lapurdikoa, Ikurrina, eta etorri zaitez noainera. Aurten horrekin sorpresa txiki badaukagu. Ekainaren 29an, goizeko 9:00, Getzen bilduko gera. Independentzia oroitzen duen monumentotik abiatu eta Iruñerantz joango gera. Zu ere bai, etorri zaitez. Gainera, Nafarroan sinboloa den euskal makila zure eskutatik pasa daiteke. Udal, elkarte, bakarka, izan daitezke laguntzaile. Hartu zure txanda eta lagundu zure ekarpenarekin kitaldia. Ekainaren 29an, denok noainera.